lehenengo gunean izango dugu Abizaikoen, esan behar, trompeta jorea dela, izen berdineko oso kontrabajista ona dago bebai, getxon egondakoa orain dela 5-6 urte, trompetista hau eta musika sortzailea, berazken disko aurkeztuko digu, Dark Nights. Bigarren egunean, gaztelania supergrupo bat izango dugun, horregongo Network taldea, horregongo dira, Stanley Jordan gitarra jolea, Casimir Liberski teklista, Charles Moffett bajo jolea, eta Jeff Watts bateria. Hirugarren egunean, Joel Obano bere taldearekin gaur egungo saxo jole honen etoriko bat. Berarekin, Lawrence Fields pianoan, Linda O bajo jolea, eta Joey Baron oso bateria famatua bebai izango da. Larun batean, Stanley Clark bajista izango da gurekin, Art Blakey, Dexter Gordon edo Stan Getzekin arituta gero bere hasieran, Return to Forever taldea sortu zuen txikoreagaz, hainbat Grammy irabazita, disko asko salduta, emiak beba irabazita, eta bere azken proiektuarekin aurkeztuko da hemen Getxon. Komentatu behar, orain dela 5-6 urte, Pio Lindegarri egiten diogun omenaldian egon zela Aretako musika eskolan. Eta jaialdera maiera moteko, Madeline Pego, abeslaria, gitarra jolea, musika sortzailea, hainbat, igual hogeita urte dara matza bere bidea egiten, eta oso disko Dreamland eta Careless Love oso disko oso asko saldu direnak, hortik ziur orkestuko duela.